Gure hurrengo gonbidatua Oneka, Euskal Herriko emakume pentsiodunen elkarteko kidea da. Nekane du izena eta bera elkarteko kidea da. Berak dio oso zaila dela adineko emakumeen tratu txar kasuak detektatzea. Oraindik ere gehiegi dira senarraren giltza-hotsa zerrailan entzun eta beldurra sentitzen dutenak. Gurean da Nekane Berriotxoa. Kaixo, Nekane. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Eseri lasai. Beno, Nekane, beraz, zaila da adineko emakumeen tratu txar kasuak detektatzea. Bai, nik uste dut kasu guztietan nahiko zaila izan da, eta bueno, entzun da zer esan du Ainoak. Beste aldetik emakumeen helduarenak askoz zailagoa da. Behar bada heziketa nolakoa izan da, kontuan eduki behar dugu nondik gatozen, zeren azkenean ja 60 urtetik gora edo bai, azkenean frankismoen heziketa daukagu, Lizaek ere izan du bere eragina, eta orduan askotan entzuten dana izaten da, ez dakit hori tokatu zaizu eta orduan jasan egin behar dezu. Hor bazegoen emakume onaren manual bat, ezta? Bai, oso berezia, perlak daude. Eta horrek eragina izan du, adibidez, zuen belaunaldian, aipatzen ari garen belaunaldi horretan. Gero, egia da, izaten direla behar bada indarkeria fisikoa, ez da igual hain garbi izaten, baina psikologikoa, irainak, humilazioak, hizketan amona batek edo heldu batek hitz egiten nahi danean igual moztu, mesprezioak egin, baita behar bada igual indarkeria sexuala baita dagoen, eta azkenea izaten da hilketarena edo... Baina, eta gero hori askotan ematen da familien bertan, eta datuak hor daude, zenbate indarkeri mota daude familian edo inguruko jendea. Eta, seme-alabak eta familikoak izaten dira, eta, baita erresidentziatan eta leku guztietan ematen da. Eta gainera heziketa hura dela eta emakumezkoek erruduntzat jotzen dute beraien burua. Bai, lehen komentatu egin dugu, askotan zergatik kostatzen zaigu hainbeste esatea, ze gertatzen zaigun, edo behar bada ez da gure errua baizik bestearena. Baina holaz ere lotza sentitzen dugu eta normalean isildu egiten geha. Eta zuek, adibidez, Oneka elkartean horrelako kasuak detektatzen dituzue? Behar bada, batzutan konturatzen zea zerbait, baina batzutan igual beak inguratu dira baita gurekin edo hitz egiteko, eta azkenean bideratu egiten dezu edo gizarte laguntzailei edo bestela berdintasuneko langileei edo teknikariei. Eta orduan bideratzen dira kasu horiek, eta hor daude ikastaroak jabetze eskolan egiten dianak, batzutan izaten da laguntzeko, ikusteko zure egoera nolakoa dan. Zeren azkenean baita esaten da zenbat aldiz osasunen arazoak daudela eta ez da gauza garbi, ez dago fizikoki ezer, eta orduan da ezin egon hori, eta orduan atzean zerbait gertatzen dalako da. Kontua da, askok normaltzat ikusten dutela gizonezkoarekiko, senarrarekiko menpekotasun hori. Claro, baina hori da heziketa, lehen aipatu dugun heziketa, orduan kontzienteak batzutan ez gea baita hori gertatzen nahi dela. Eta gero oso zaila da irtetzea hortik, kontuan eukiz, batzutan ekonomikoki ere arazoak daudela, eta orduan, egia da, pensioak, delegatuak edo zenarraren pensioak direla, edo
alarguntasuna dela, behar bada, pensioak oso bajuak dira. 1.000 emakume daude, etxean lan egin dutenak, eta orduan bere soldata ez daukate, eta orduan 1.000 persona badaude olako Euskadin, Bai. Jende asko, menpekotasuna aipatu duzu, zentzu guztietan, menpekotasuna ekonomikoa ere, bai. Eta, karo, hortik irtetzeko, hortik irtetzeko bide guztiak itxita daude, behar bada ez baldin kasu ekonomikoki hortik irtetzea, oso zaila ikusten dezu, orduan behar bada igual hori ikusita, egin den dezu, ezaguna dan gauza bat, aguantatu, ez da? Eta lehen aipatu duzun emazte honaren gidaliburu horretan jartzen du ezkontza betirako dela. Dudai gabe. Azkenean egia da, dibortzioa eta ez egoela, orduan betirako zen, orduan, aguantatu inbeharra eta jazta. Eta orduan, beste aldetik da, zaintza lana, baita baloratu gabe dagoela, eta lehen komentatu egin dugu, behar bada, azkenean datu batzuk hor daude, zaintza lanean emakume zenbat ordu sartzen ditu, eta hori dirutan balorazioa egingo bazan, kriston milioiak direla, eta gaur konkretuki begiratu dut, eta esaten zuen zaintza ordaindu egingo bazan, munduan, 10 bilioi dolarrak izango ziren horretarako bideratua. Orduan, bai instituzioak eta bai estatuak eta guztik, hori aurrezpen bat da beraientzat emakumeak hor egoteko, eta karo, sumiseoak baldin badira hobe. Eta hori guztian nahikoa ez, eta gainera badaude kasuak, adin hortako emakumeak, beraien semeen tratu txarrak ere jasotzen dituztenak. Bai. Niko gogoratzen naiz, eredu bat jarri zutela emakume bat, esaten zuen, zenbat kasutan ematen direla, semeak gehienetan bueltatzen direla, igual banandu egin direlako, amaren etxera, eta orduan, baldin bada indarkerian gatik banandu egin direla, orduan pentsatzen dut errua, eta izango dela amarena, eta hor ematen direla kasu. Baina, nire gure bizitza normalean ere egiten dugu olako gauzak, mesperfetzuak eta behar bada igual beak izketan daudenean moztu, baloratzen ez dalako. Nola lortu hau dena ikustaraztea? Nik uste dut, zaila dela, zeren kontzientzia hori hartzea, nahiko zaila dela, baina nik uste dut gaur egun badaude medio batzuk, lehen aipatu detena, udaletxe guztietan egiten dira ikastaroak, eta hori, gero faltan botatzen dugula, instituzio aldetik indar gehiago jartzea, hortan informazioa pasa, folletoak edo zerbait egitea, hori pixkat azalaratzeko. Eta nik uste dut badaudela posibilidadea, behar bada igual datu batzuk gurutzatuz, gauzoiek detektatzeko, eta gero egia da, adi egon behar gehala, eta nik hemendik hori eskatuko nuke, gure auzoan, gure ataritan eta hori, detektatzen dugun olako kasutan. Argi dagona da, hemen bi belaunaldi oso desberdin zaudete, eta bai batean, bai bestean borroka egin behar dela. Bai, dudai gabe. Eta nik uste dut, esaten duten bezalaxe, saretu egin behar gea, eta emakume guztiak batea jutea honen kontra. Maitane, kasu honetan adineko emakumeen aurkako biolentziari buruz ari gara isilpean, joaten den hau ere askotan, eta beraiei ere hitz egitea asko kostatzen zaie. Bai, esango genduke, adibidez, neri edo nere garaiko emakume askori kostatzen zaiguna, baino gehiago, zergatik nekaneko oso ondo esan du, azkenen soziokulturalki eta familiarki
guri programazio batzuk iristen zaizkigu, eta ikasten dugu nola konportatu edo zer egin behar dugun gure bizitzan, ez? Rol batzuk jartzen dizkigute. Eta orduan garai bateko emakume batzuen rola eta gizonezkoen rola oso finkoa zen. Osea, hori hola da eta hola da. Eta bueno, rol hauek poliki eraldatzen ari gera, moitzen ari gera, baina oraindikan jarraitzen dugu programak eta soziokultural eta familiar hauek oraindikan ere ez jarraitzen dute gure barruan, ez dirain erresak kentzen. Eta hemen garrantzitsua, Xabizuk esan dezuez, nola egin dezakegu hau aldatu. Ikasitako guzti hau desikasi beharra daukagu. Eta hemen, badakite heziketa mailan handia dela, paso handi badala, baino hau egin beharra daukagu bai emakumeok eta bai gizonezkook. Ikasi dugu zer zan emakume izatea, zer zan gizonezkoa izatea, eta ikusi dugu horrek ez duela inondik inora funtzionatu, oso geizki erakutsia gaudela, eta hau azkenen gure historian ez dira hainbeste urte pasa, diktadura batetik gatoz, esaten duna emakumea papel bat zeukan, gizonak beste bat, eta horren kutsua oraindikan gure barnean, gure programak eta mentalean dago, orduan, hau jumarge aldatzera pixkanaka, eta hemen daukagu erronka handia hori da, barruan ikasita dauzkagun gauza asko hauek desikasten. Eta orduan ja emakumeak eta gizonezkoak, benetan ja gure papelak nahiz eta desberdinak izan barra daukagu, ze mundua anitza da, eta geroz eta pertsona desberdin gehiago ederrago, baina eskubide berdinekin. Orduan hor daukagu orain lanketa handia, eta gure ama, gure amonak eta kontatzen dituzten historiak ez, gureak baino gogorragoak dira, dibortziatzea, gaur egun ja ez da zaila, beste askatasun mota batzu ditugu, ez daukagu gure senarrei kontu bat irikitzeko permisoa eskatu beharrik, orduan, garai hortako emakumei, ez? Hitz egitea oraindik ere gehiago kostatuko zaie, bildurra barrurago sartuago daukatelako, eta programak eta hori ere, bai?